Kostatuko zitzaizun, ez da? Ikastea kostatu zitzaidan egia da, baina ez naiz batere damutzen. Bai, gogoratzen dut euskaltegian hasiko zinela esan zenidala. Tardutik ez dugu askorik hitz egin. Zelako aldaketa, Zenbat urte pasatu dira, 4? 4, keba, 6. 19 urterekin hasi nintzen karrerako 2. mailan. Eta zer, ligatzeko balio aldu? Ez dizut ezetz esango. Apolatz, ue, kaixo zuri ere? Bueno, bera Mireia da nire lehengusina, Iruñatik etorri da bisitan, asteburu pasa. Ongi etorri ba Mireia, eta zer buruzak zarete? Mireiari zen komentatzen zelan lagundu dion euskera ikasteak. 19 urterekin hasi zen eta orain nahi zuen lana lortu du. Irakaslea da. Osea, lana bilatzeko bakarrik ikasteltzen euskara? Ez mutil, lanean bakarrik ez. Gainontzeko kontuetan ere izugarri lagundu dit euskara ikasteak. Lagunekin euskaraz hitz egin dezaket, irratia eta telebista euskaraz entzun ditzaket. Urte batzuk atzera egin halko banu ez daukat zalantzarik maila profesional zein pertsonalean irabazteko euskaraz ikasiko nuke. Bai, urte batzuk baituzuta, Bestea.